Azkenean, perdien. Bai, nireko galdera bat, jakin dugu, bale, gure sarie izango da hori komodineta nahikoa da, bale, da super sarie. Baina, jakin irabazi dugulez, ez inogaz konpartidu barik, tarta eta oliaskoa gutako eramatea. Me bali bazu komodina utzi eta tarta hartu. Joder, tío, me lo pienso. Ez egin hori, nipa. Ez. Ilargi, hemen zaude, ondo zaude. Behar dut, Jan, tío. Jangabe, ja, ondo zaude egiten, lasai, burua ondo dekozu. Gurekin ondo zaude, bale, aguanta hau, lasai, ondo zaude. Hori, komodina da egun bat gehiago. Hau da un poco iargada, oza, petxo barik egiteko gauzea. Hau da iargada, eta... Bai. Zabiok batera. Ai, ezin dut zinot. Biok zeate garaiak, lehiak eta ontakoak, arreoteko moduka da izugarri ondo indezuelako. Bai. Orduan puntx bat izatea ulezu buruantzako. Pauna, naiz ikusten, baina naiz ikusi duela 15 urte, ja. Jauen, die. Bueno, sorionak, lurrek esan da emorun, eta hemen da gaso dizuen komodine. Zerango bat? Diontzako da. Diontzako da, sari barrine, lasai. Diontzako da. Vale. Venga, segi kanpai joten. Soriona, bikote. Hau pasue. Sorionak, zara guerrera, Benetan, guerrera. Oso ondo bikote, burutu zuen gaurkoa eta kanpamentura juntzaitezkete ja, bai? Oso posik, benetan. Irabazlez nuen, espero, inoz behar. Benetan, hau izango da, nire... Eske, beste egunean irabazi nuen dueloa eta kanpaia jotzen, negoen, superarro, indarrak gora, baina gaurkoa izan da, pentsatzen pauso ederra. Ze galdu aldut bihar, edo beste froga baten galdu aldut, eta egon alnaiz finalean. Hori da. Daroak esan duen bezala, kondau superkonten. Noski bai, etxe jargitu. Bai, oso posik. Arro, zutaz. Super posik, bai. Super arro, super posik, bai. Benetan, tia. Meta nagoela hori mento behar doin. Tu. Ja. Eske ni beretan ilargirekin flipatxe, tu. Bai, kanpaia entzun da, así que bai, suposatzeko bisak indabela, biak irabazle eta merezita. Irabazleak merezita. Azkenengo hilaran biek aurrera egiteko aukera izatea, niri ez jata justua duten. Azkenean izan bar zen, azkenengo hilaran froga bat eta kalabera bat. Eta irabazle bakarra egotea. Hola da joku, hau izan da joku eta jazta. Egin dut pizkanaga estrategia kalaberena, ez nuen nahi kalabera. Eta azkenean, koño, froga guztiak egin ditut, eta zuk ere. Bai. Osea, tokatu zaiguna egin dugu. Horregatik bai, pentsatzen dut merezi dudala. Claro. Baina horrek be balio dau. En el billar esate osten nire lagun batek esan dute. Mira que txiripa, horrek be balio dau. La de txiripa también vale. Bai. Hola da. Mendatu zauek. A ver, tatuaje hori. A ver. Ikusi ez da zuen perdia? Ez, niri ikusi eta perdia, lasa. Bai. Dana. Zer hande kasu? Bale. Niri dana. Bai, eta nire borreo eta dana, ai ama, pobre nahi, parkatu nahi berri.